Aurreko egunean denda batera joan nintzen eta telefono bat erosi nuen. Adi egon behar zara gaur egun ze telefono mota erosten duzun. Badakagu Apple, badakagu Android. Antxon, zure telefonoa erderaz konfiguratuta daukazu. Zer? Ia ba, zure telefonoa erderaz konfiguratuta daukazu. Ez, nire telefonoa euskeraz konfiguratuta daukat. Ene bada, esindu zinetzen. Arazorik? Ez, Antzon, arazorik ez. Oso arraro da gaur egun norbaitek telefonoa euskeraz konfiguratuta edukitzea, besterik ez. Euskaraz daukazu. Oso ondo, Antzon. Arroa egon behar zara. Seguru WhatsApp euskaraz daukazula ere. Edo Telegram erabiltzen zu. Telegram euskaraz erabilda. Telegram euskaraz dagoelako erabiltzen duzu. Bai, euskaraz dagoelako, bai? Nola ez? Seguro interneten ari zarenean erderaz egiten ari zara. Eta ez euskaraz. Ba, ez jauna, euskaraz egiten dut eta oso garrantzitsua da beti. Bai, beti. Are gehiago, ez baduzu euskaraz nabigatzen ezin izango duzu euskaraz sustatu. Gaur egun alda euskara sustatu nabigatzen internetetik, aplikazioak instalatzen, euskara sustatu. Adi denok, Antzonek zeo zer esango du. Euskaraz bizi nahi baldin badut. Euskaraz dauzen gauza guztiak erabili behar ditut euskaraz. Bestela, etorkizun baten ezin izango ditut euskaraz erabili.